Bueno, egunon ongi etorrik eta, ez zen aurretik irakurle taldei mil esker, ekaitz, irati, epaimaikidei bai, 27. idazleiaketako saribanaketa honetan egin duten lanakatik, eta herritarren saileko kultura batzordeari ere eskerrak eman. Hasiera eman aurretik, zoriondu, saria jasoko dutenei eta jasoko ez dutenei berdin, sarie jasotzeko norbait behar baldin bado, ezinbestekoa do, sarie jasoko ez dona ondo neukitzea. Eta, liburu batek, nik usten dut gutxienez, liburu baten inguruan, hiru ekintza eman ditezkela. Batetik, idaztea, beste irakurtzea eta hitz egitea. Hain zuzen ere, idazleiaketaren atzean bada zerbait, guretzat berebiziko garrantzia duena, hizkuntza da, euskera da. Eta, hirutatik bi horiek behintzat sormenari lotutakoak dira. Idaztea eta hitz egitea. Idazten hasi zeate eta ezinbestekoa da nik urtero esaten dut zuek zeatela hizkuntzaren euskeraren katebegia. Eta katebegi hori etetzen baldin bada hainbeste urtetan onaino ekarri dugun euskera bere hortan geldituko dela. Beraz, eskertu, zoriondu eta eskatu horrelaxe segitzeko eta eskutatik ahora hizkuntza eramaten saiatzeko zuen etxean da zuen inguruan. Mila esker.